I got flowers in the spring. I got to wear my ring. And when I'm sad, you're a... Baina gehiagok gau eskasa izango ote zuen Katalunia aldean. Abuztuaren 25 bitarte dute epea presidente berria hautatzeko, baina zein izango ote da formula? De viure de Catalunya. Moltes felicitats. Alguna pregunta més? Hòstia, perdoni. Rebut policia local, anem cap allà. Vaya patacasso! És una merda. Encara la tenim més petit. Lau formula posible, guztiek dute bideragarritasun ez portzentaia alde batera zein bestera tira? Zein izango ote da emaitza? Jakimina piztuta alduzue? Gainontzean, Eurovision, ezaguna zaizue, guri bai, zoritxarrez, eta gero eta gutxiago gustatzen zaigu, lehenago batere gustatzen ez zitzaigula, ez esatearren.